Sailaren hogeia joan zen, ia ez dakit noraino. Naiz memoritik arrasto batzuk, baditudanik oraino. Orduan zenbat indar geneukan ta orain dena belaino. Erreakzio handia baina ez sinismen sakonaino. Kontra egiten hobea gara geure alde egiten baino. Kontra egiten hobea gara geure alde egiten baino. Gogoratzen naiz lehendakariak egin zuen eskutitza, baina ordutik hona bitarte amustu zaio lapitza. Zeren botere publiko oiek zertan dabiltza. Naizta manifan lehen lerroan joan zen jaurlaritza. Ordutik hona erdik jandute guri eman ziguten hitza. Ordutik hona erdik jandute guri eman ziguten hitza. Azkenean gu eta goikoak berdin zugabiltz fedean. Besteren kontra oihuka baina ez geuretzat mesedean. Eta berria ateratzen da eraikitzeko xedean. Ta eraikin horrek gure hizkuntza behar du bere berean. Ta ez bakarrik gure ahotan, baita ere paperean. Ta ez bakarrik gure ahotan, baita ere paperean.